Mako bigarren domeka honetan agertzen dan mesue, maitasunezko mesua ere agertzen da. Naiz eta ulertezina izan, maitasuna agertzen da. Eta ikusten dugu, hasierako liburuan Moisesen ekintzarekin, edo barkatu, Abrahamen ekintzarekin. Abrahamek erakusten duzku nolakoa izan behar da maitasuna. Askotan ez dugu ulertzen, baina maitatu. Maitatu azkeneraino, biziaren seme alabak gariala adierazteko. Horrexegatik, Salomenaren bideatik joango gara. Jangoikoa da bizien jangoikoa. Eta horrexegatik hemen gagoz, jangoikoaren bizia lortzeko eta zabaltzeko. Eta jangoikoak gain maite gaitu bere semearen txat utzi eban askatasun osoa, geugaz bizitzeko. Eta geuri gertaten jakuzan gauza berari be gertatzeko. Eta horrexegatik hemen gauz. Garizun horretan, altxaldakuntza ikusten. Altxaldakuntza ikusten da, ze ondo gauz hemen. Baina ametikat joan behar gara, barriona zabaltzeko. Ametikat joan behar gara, jangoikoaren barriona bizitzeko. Hau da, Jesusek Pedrori esaten utzona. Joan geure eguneroko bizitza, hemen ikusi dugune, hemen ospatu dugune, mundura eroateko. Zure zene maiteari entzuteko esaten duzkuzu. Emoiozu gure espirituari zeure berbiaren janari. Gure barru begiak argiturik zure aintza posez ikusi dagian. Daigun, Eukaristio otoitzean, bagaginik obadia esan duzku moduan, otoitzau jangoikoain hitz otoitz moduan ikusi behar dugu. Kornelio Kortasunek dinoskun lez, otoitzenetan tabor eta bere kontemplazioari buruzko aipatzeko posibilidadea ukitzen dugu. Baina garizuma horretan Jesusen bataioari buruzko aitamena aurki dezakegu be. Gainera, gogoratzen duzku garizumako garai honetan arabere gehiago jangoikoaren berbatik janarik behar dugule. Kristino gisa jangoikoaren aurpegien aintzan ikusteko, hau da, berpiztkundea ikusteko, horretarako gauz deituta. Eta gure bizitza Paskoa bideratzera da gure helmuga. Ezin dugu pentsau gure bidea hemen amaitzen dugula. Bariku santuan, garizuma ez da helmuga bidea baino. Eta horrexegatik, holantz ikusi behar dugu garizumako ibilbidea hau. Eskaintza honek garbitu gaitzala gure pekatuetatik eta santu egin daizala zure fededunen gorputzarimak Pasko jaiak ospatziko gai izan daitezan. Otoitzenetan zenbatzen dugu gure eskaria. Eta gure bitartekoan Jesukristoren eskuetan uzten dugu eskaera hau. Eskaeraren indar guztian uzten dugu. Gure pekatuen barkamena eskatzen dugu, otoitz indar handiz egiten dugu. Eta sustrai biblikoan agertzen da, jangoikoaren bildotza. Gure pekatuen gaitik egin eben bildotza. Gaurko Isaias lehenengo irakurgean ikusiko dugun moduan. Eta lagun dezaioke Kristino alta. Dana oraindik urrun ikusten da Pasko ospakizunean gorputzez eta harimaz prestatu ahal izateko. Paskoa Kristo, eleizaren burua, eleiz horretarako kide garan guztiek emotea besterik ez da. Hori behar bezala gerta daiten gorputza eta harima santutu behar ditugu. Horregatik paraua, otoitza, karidadia, harremaneko kuaresma, garizumakoa santuteko bideak. Bere eriotza aldez horretik eragarri ondoren, bere dizdira gertu zen mendi santu. Garbi jakin egin, legea eta profetak ere, autorle izanik, nekaliaren bidez sartu behar ebala. Iztu eran. Barriz be, Kristina hau azentua aurkitzen dugu. Ikuspegi bat izan behar dugu. Paskoako ikuspegia. Garizuman behar dugun moduan ospatzeko. Ezin dugun pasinoa helmuga moduan ikusi. Helmuga ez da bidea. Bidea birpiztuaren bidea. Kristo bere disziploi aintzan agertzen jaken ondoren biziko daben
trauma iragarteko. Etorkizuna erakusten dutzen bidean datorrena bizi daun dezaten. Geure eukaristi guztietan ospatzen dugun zerbait da. Kristoren berpistea. Gurutxaren uneak bizten laguntzen dizkuna. Berpizkunderen bidea pasioarena da. Baina, beti kontuan izanik, pasioa ez dala helmuga. Berpistea baizen. Baina horretarak iristeko Kristorekin bizi behar dugu. Kristorekin bizi behar dugu. Berpistea bizi behar dugu. Berpiste bidean gagoz. Paskoaren jagoleak gogoratuko duzkun. Paskoa gaubela gogoratuko duzkun bezala. Kristoren misterioak behartzen ditugu horrela. Gureetan bizi ahal izateko. Gure bizitza Kristorekin haren aldeko gurtera egiten dugu. Salbau gaituenez gero, eta haren baitan parte. Karan, eleiza eta horrela danok baten jaunaren Paskoarantz goaz. Itxagarriak hartu dugu zanok eskerrak emoten dutzuguz jauna, lurretan gagozala eta zeruko ondasun jabe egin gaituzulako. Otoitxonek eredu izan behar dau Karistian jasoten dugun doaia gaitik eskerrak emoteko. Eskeron horrez korpuzaintzatzua aldarrekatuko evangelioaz lotzen dauen doea da. Eta barriro berba otoitza aldarrekatu norabide berean goaz. San Pedroren eta hiru dendaren galdeari erantzunez. Mundu hau, bainelek beste leku ez dala esaten duzku. Mundu honetan betiko ondasunetan parte hartu behar dugule. Mundu honetako ondasunean parte hartzen dugu, munduan eregi behar dugun jangoikoaren erreinua bihurtzeko. Eten barik, zeure fedunak betiko bedeinka zeinoz. Eta gizu zure seme bakarraren evangelioari loturik bizi daitezela. Arek apostolo erakutsi dutzen ahintza, gogo biziz bilatu eta zorioen txukuratu dagien. Herriari buruzko otoitzonek jangoikoa gure bihotzean norabidea zuzentzen da burdina agertzen da. Brujuluari gertatzen jakenez, burdine mugitzen daude direzinoa. Olantze da gure jangoikoa. Jangoikoen hurbiltasuna eta maitatasunaren gure bizitzan nola bizi behar dugun konsentzia izan gaitezen. Eta horrela aginduetan bete bizi dezagun. Hauxe da gure ibilbidea.